lehengo hau zimenterien genuen. Hau izen zen, otzailen azkeneko 28 edolan genuen hau. Hemen dekotez, bat, Lodize morroi esaten dana, da bestie Gernika. Holan egoten diez, ikusten dozu ziku, gure mibatzazun edo ez, 3 aste bueltan urtetan azteko. Maietzan lehengorako, saltzeko moduen egoteko. Gero hemendik, apurtxu bet, hasi gehitxo botaten dut, danatan. Hartzen dutez hortik, da gero ipitzen dutez plantxetatan, takoatan. Ipintzeko ze, kliente batzuk gure dabe horretarik. Da beste batzuk, betiko moduen, isetez, hemendik direto izango litzeke. Hemendik segizen. Baina, bueno, oin beste mota batzu dauz, kajatan, takoatan, da holan behitzen dugu. Betxu, bat edo bi atarako gu, ez da? Ikusiko gu, betxu. Holan, 4 edo 6 horri deko nien, txikitzu ize, baina holan fuertia bat dau. Ikusten duzu izaran dekon sustero ize, da ipitzen duzu, kenduten joan asko dauen lekutik, da plantxetatan ipini. Nik hemen dekotez hasi desberdinek. Piperranak, piperodize, tomatie, kalabazie, desberdinek. Ikusten dutenak landara onenak edo zera dienak, da lehengo loriedekoienak ondo, bera frutue ondo dauenien, horrek hartuten dutez, da pitzen dutez, josi, da kamaran, lehengo lorakoak ziketu, kamaran. Da gero, hortik, ondo ziketute dauzenien, kentzen dut hori mine, okeliek endut, azize, potitan gordetzen dut, bakotxa beran izenagaz, beran urtie, beran zera, dana. Danak aparte. Da soloan be aparte. Hori beti. Amanetik, da beti eureko lantxik eitxe ben, da baguko lantxik eixe ikusi dugu. Betxu, hemen ikusten da, lehengo aspirengoa, hau satza, gero ganetik, turbiena. Hori turbi eitzen dugu, dekualako bainera bat, dan eitzen dugu amazie. Hau turbiena. Ze bestela turbi espadozun eitzen amazie eta ez dugu gure txupetar, gure eskapetzen dugu. Denbidozu, amazie bat, ur asko gaz da bustitxe ondo epini. Da botaten dugu hori beste kapa bat, da gero horren ganien azize. Da gero azize tapeten dugu sustratuagaz. Sustratuagaz. Bez dugu biltzen, harinako urteko lurreta. Beste geixotasune gaitxik edo beste gauzatik. Beti ekartzen dugu lurrek honek sustratua, nahi turbien, da nadie barrizek. Da, honek landariek amengoa deko, baino 15 egun gitxio. Da gero beste tanda badekot horratzien, beste 15 egun berandu. Ez da jo lan, ondo ikusko bazun. Hau da ja, hemen be ondo ikusten zuz, atzata, hau da ja, tanda gaztioa, gaztiena da hau. Unedeko zoneño 15 egun. Hemen deko zukusitxe betxu zelan, baldatikeko klasi baldatika pinitxe bezpadan. Da, gero, lodize eta holan. Hau etzekoa da, eta hau baldatika, da, klase desberdinek. Plastikoa oine zabali dekot ez tabia lehengo erainde lehengo egunetan, sarratut egon biziten da guztiz. Baina begituten etor biziten da zarri, ze betxu, txorize, atrape duten zagutxue, egon bide altanto. Eze, 15 da epini dozuleta aztu. Egunero bueltatxue, ikusi, zabaldu, ure bier badaben ikusi. Hemen bero goten da, bero. Hau nire usek endun gotez, hemendik, apurtxu bet. Hemen bedekotez desberdinek. Betxu, handikoa dekot, piper Lodize, gero Gernika, daune diez beste txorizeruetarako etzeko klasie. Bardin, tomatie, batzu dekotez de punta, beste batzuk borobilek, txerri, da ikusten dozue, ja dauzenien, 6
sei horrikoak handik, atara dotez, zimenteratatik eta unetan ipini. Deko, eitzin dotez da geusetanak, geurre ipini bat handi 8 gunera beste bat, gero beste kaja bat, tanda desberdinek eukitzeko, tamaino desberdinek eukitzeko. Tomatie itzen dut, honetan, rustiko. Hemen dikot, zen 2008 morada zelako hori punteluzie, zera. Hola neukitzen dut, bidotenerako. Bidotenien, hartu kutsilotxu bet, eta trit, soltea. Da ero, teknika bardine. Batzuk ipiten dutez, takotxuetan, kajatan, dauzenien horrepe bai, lau horri, 6 horrikoa dauzenien tamaino txikitzen dauzenien, pitzen dutez. Da gero, hortuen be bardin. Hortuen be, klase bakotxa, fila bi klase bakotxa, fila bi klase bakotxa. Nik beti eukitzeko, segiduteko, azizek, urte guztietan eukitzen bardinek, etzekoak. Ez batzuk guretzen dabe, raf badekozu, estaizein badekozu, jako badekozu, nik ez teko tolakori, nik eukitzen dut etzekoak. Nek urte guztietan hartzen dut ezenak. Ikusten duzuna tomatie ona dana, ondo helduten euki, azizek endu, azizek ziketu holan. Landaran albadan, bai, bada ezpedan, batuten badozun be, etzien euki, ondo helduten. Hori azizek ondo soltetako. Da itzen duzu, gero ziketzen holan ipini, leku zer baten, da, urren urterako. Da, unepe urte bizen be, bale da, Beti eukitzen dugu, badikozu hor ezer bat failua moten badabeen, edo mila geuse paseten diezta, da beti gordeten dugu, bitan baino gehitxo hau, danetatik. Betxo, hemen dekote turbi, hona die turbien zakuek, da, etxen dotez, hona bota, deina amasa bat. Amasa batein, hau zementoa moduen, ze bestela, bitxu zelako zikue dan. Hau turbiek bestela, espazun eitzen amazie, da oso zikue. Ez dugu bale amazi marik. Horregaitxik eitzen dut, hemen, amasa batein hemen. Ez da? Da gero holan, beteten dutez kajak. Honegaz amaziegaz, beteten dutez kajak. Listo. Horan, bete dugu bat, ez da? Oin. Hone beste guantiekin. Epinikotez hemen ipingo guz tomate batzu. Baina tomatie lehengo tomatie, etxen dut, hemen dut ikusten duzuen moduen kajan, hemen da berainde tomatie, ez da? Gero batzuk beste tamaino, ja apurbeto lan azitzen die. Gero ja haude handitxo ba. Ja honen tamainoen da benien, pasekot egun eta kajatara. Da betx, holan etxen dut. Holan txeki, beni. Holan ipintzen joatenaz. Unek apurtxu bet handitxu epe azitxe dauz ja. Apurtxu bet txikitxoa ba, hobeto hoxeten da. Ja askotxoa zigin die. Baina, bueno. Txikitxo izendatzen beti ikusi dugu bartin. Beti itxe ginen lagunduten, ere itxen, besti itxen, eta holan txikitxe ben, eta gupe holan txik, hori zeitzen dugu. Gizonak, oin ikusiko zuen, edo orduen astoagaz, edo karratilegaz, edo artezan zartza ez da, oin traktoragaz ez da, puztuen mordorrez, baina, handrak, horre gauzek handrak, gehiago.